Saio hau, Ibarrako udalak eskaintzen dizu. Gora Ibarrako azoka eta piparra. Hemeretzigarren urtez, Ibarrako Ospoa elkarteak Ibarra, azoka eta piparra azoka berezia ospatu zuen igandean. Eguraldia lagun, jende asko erakarri zuen. Artisau postuez gain, gune gastronomikoek, animaliek eta lehiaketek Emeterio Arrese eta San Bartolome plaza elkartu zituzten. Nik uste pixkat ikusten dezuen bezala, denetik aukera topatu dezakezuela. Emeterio Arrese batez ere txoko gastronomikoa izango da, hau da batez ere janari gintzari lotua dagoen gunea izaten da, eta geroan baita ere lehiaketa egiten da, pipar pintxo lehiaketa, eta urten bigarren aldiz Gilda lehiaketa, eta baita ere aukera izango da dastatzeko taloak eta sagardoa, eta gero hemen Ibarrako plazan, alde batetikan artisautza azoka dago, eta gero lehenengo aldiz aurten ekarri dugu honea menatzen ikusten dezuen bezala Euskal Herriko pipar topaketa. Eta hemen aurkituko dituzue Euskal Herriko pipar desberdinak. Ibarrakoak nola ez, Biperreztia, Gernikakoa, Sartagudakoa eta Ezpeletakoa. Eta nahi izan zaio honi pixkat leku berezi bat eman, eta jendeak ezagutu ditzan Euskal Herrin bertan dauzkagun pipar mota mundialak eta merezi duenak benetan ezagutzea. Eta eguraldi ona lagun ikusten da jendea animatzen dela, jendeak erantzuten du horrelako azoketa. Bai, egia esan, jarraitu ezan suerte edukitzen, baina hau 20. urtea da, 19. urtea, eta esan dezakeu, ia beti eguraldi ona indigula. Aurten, batzuk pixkat, behinetanok ez gaude guzta, batzuk keixadia bero ondixo marraiteula, batez ere postutan daudenak, baina bai, guregatik jarraitu bezala ona, dalako lehenengo puntua jendea erakartzeko, eguraldia. Saio hau, Ibarrako udalak eskaini dizu. Gora Ibarrako azoka eta piparra.